Kaixo guztioi, ongi etorri zu irakurle kanalera. Ni Eukere naiz eta gaurkoan Isilpean gordea liburuari buruz hitz egingo dizuet. Toti Martinez de Leseak idatzia da. Gazteleraz idatzi zuen eta itzulpena Mire Narratibelek egin zuen. Hau esan da, azgaite zen. Gazteiz, 2008. Amelia Zabaleta hil ondoren, haren familia testamentua irakurtzera bildu da. Andrearen dirutza nork jasoko duen jakiteko. Baina testamentuak agerpen harrigarri bat atera du azalera. Antza, Ameliak beste seme bat zuen, bere familiak ezagutzen ez zuena, Miguel. Hori ikertzeko familiak Jon Martinez detektibea kontratatzen du. Honek kasua aztertzea erabakitzen du, eta pizkanaka-pizkanaka Ameliaren iraganeko hainbat sekretu topatzen ditu. Misteriozko liburuak gogoko badituzu, eleberri hau oso gomendagarria da zuretzat. Toti Martinez de Leseak jakinminarekin mantentzen zaituelako azken orrialdera arte. Gainera, liburu hau oso ondo idatzita dago, idazlearen estiloa paregabea baita. Beraz, zeren zain zaude?